Virginia, ¿verdad? Irene, filosofia eta letretako lizentziatura du, geografia eta historia espezialitatea. Euskaldun honen egunkarian, zuzentzaile lanetan hasi zen, hasiera batean, eta handik urte batzutara Euskara taldearen arduraduna izan zen. Gero Dakizuenez itzi egin zuten, eta Berria sortu zen, eta Berria Euskara taldean idazten du, gaur egunerako. Beraz, hizkuntza eredua, ez da nintzuten, esaten nuen, Berriako hizkuntza eredua eta estilo kontua finkatzen dituela liburuan. Egunkariak badakizuen estilo liburu bat izan zuela bere garaian, egileetako bat, da Irene, eta Berriaren estilo liburuaren koordinatzaile eta zuzendaria ere bai. Eta beraz, eguneratzearen ardura dago. Irakasle ere ibiltzen da, unibertsitateetan, ikastetan, ikastaroak eta merkeian ematen ditu, bai idazkuntzaz eta bai estilistikaz ere bai. Euskal Bidearen estilo hartuko lantaldeko kidea da, eta baita esonomastika batzorreko kidea ere. Eta horrez gain, itzultzaile ere ibiltzen da. Gaur berriz, etxolinduen, islari dugu. Eta bere itzaldiaren izenburua da, pretza eskuntzan, ikasbide ez ezik, baita aztergai ere. Egunon, berroi. Eskerrik asko, interesagatik. Eta eskerrik asko, nola ez, antolatzaileei gonbidatzeagatik. Ez dakit ondoa egiten den, bestela kejatu zaitez. Bueno, hau izan da... Badakizu tezer? Zaiatuko nahi zola egiten, bale? Uste dut... Aituko dia zutela, eta behar bali bada, ni zutituko naiz, eta hartara ahotsa hobeto proiektatuko dut, eta ebitatuko dugu oaintxe gertatu da nau. Bale. Bale. Bueno, saiatuko naiz horrela, rokerbak bezala egiten. Hala eta guztiz ere, uste dut zutitu bingo nahi zela, importak bat zaizue. Ezin nahiz mugitu, orduan, klaro, grabatzen ari zarete. Mugitu bai? Bale, koste nahiz. Hainintzan, ongi etorri, eskerrik asko, etortzeagatik. Nik nire asmoa da, kontatzea pixka bat, nola ikusten dudan nik material didaktiko moduan eta bestela ere prensa eta oroan komunikabideak. Nik jardungo dut euskerazko komunikabidei buruz oroar eta batez ere berriari buruz. Horixe ezagutzen baitet nik ondoena. Adibideak ere, ikusiko dezute adibide dexente ekarri ditut, denak berriakoak dira, salbu pare bat, beste komunikabideetakoak dira, eta bat edo beste gaztelaniazkoa ere, baina uste dut ari da datorrela. Horrek ez du esan nahi, berrian bereziki gaizki edo bereziki ondo egiten ditugunik gauzak. Horrekin esan nik ekarri ditut nire etxeko adibideak, onerako eta txarrerako. Itxusi edo iruditzen zitzaidan besterik ekartzea, eta, bueno, nire etxea nola den, ba, nik adibide horiek erabiltzen ditut, baina jakina nahiko nuke, ba, bueno, ideia, nik hemen planteatuko ditudan ideia horiek ere beste komunikabideen produktuak edo kontuan hartuta horiek ere, zera, baliagarriak eta direla aditzera ematia, noski. Adibide horiek ekarriko ditut, ezagutzen ditudalako, baina ez beste komunikabide batzuk interesgarriak irutzen zaizkidalako, zera, olako materialak eta gauzak lantzeko. Esan barrik ez dago,
gaur egun prentsak zenolako garrantzia daukan, ba, gure mundu ikuskera, gure jakintza, gure bizi guztia moldatzeko garaian. Komunikabidei prentsa paraleloa ere deitu izan zaie, barkatu, eskola paraleloa. Besteak beste, umetan, gaztetan eta helduek zer esanik ez, baina irakaskuntza sisteman integratuta edo sartuta daudenek ere, izango bagenu modu bat kuantifikatzeko zenbat informazio, nola nahiko informazio jasotzen duten eskolatik eta zenbat jasotzen duten komunikabidetatik edo edabidetatik oroa, ba, seguruna, harrituta geratuko ginateke, ikusita ze porcentajea dan komunikabidetatik iristen zaien. Izugarria da. Horrek moldatu egiten gaitu denok, eta gazteak eta umeak zer esanik ez. Alde horretatik guztiz bizi modu mediatikoa dara magula esan genezake, eta orduan eskolak ezin dio ezikusiarena egin, hor dagoen errealitate bortitz horri, bortitz esateko erreparorik ez daukat, iruditzen zait guztiz moldatzen dula gure pentsamendua eta gure izateko modua ere. Orain, azkeneko urteetan, esan dezagun 10-11 urteetan, oso modu, esango nuke, uholde batean bezala sartu direla komunikabideak gure bizimoduan. Garai batean, hemen gaudenok ja edade bat badaukagu, eta badakigu, bueno, hor genuen prensa, hor genuen irratia, hor genuen telebista. Gaur egun hori guztia daukagu mega komunikabide batean, hau da, interneten, nun dena, genero guztiak, euskarri guztiak batzen diren. Gu interneten konektatzen garen bakoitzean, hor daukagu prensa ez ezik, daukagu audioa, daukagu irudia, daukagu dena batera. Hori bakarrik ez, gainera, garai batean, esan genezake generoak zeinek bere tokia zeukala. Prentsan informazioa, iritziko horrietan analizia edo iritzia, baina bakoitza bere tokian zean. Gero, telebistan piztutzen genuen, eta telebistan zer genuen, informatiboetan informazioa, albiztegietan informazioa noski, eta gero beste saio batzuk bagenekin entretenimendugarriak zirela, entretenimenduko gauzak. Gaur egun, hori guztia nahaste nahi da. Generen arteko muga, gero eta lausoagoak dira, eta euskarri guztietan informazio klase guztia nahazten da. Ikusten hori kontuan hartzeko gauza dela, heziketari erreparatzen diogunean, umeak eta gazteak jasotzen dutelako dena batera. Dena batera. Ez dago muga garbirik batian eta bestian artean. Hori fenomeno hori nahiko bitxia da eta nire ustez arriskutsua. Bestetik, azkeneko urte hauetan gertatu den irautza horrekin, nik uste dut fenomenoik ez dakit, irautzaileena eta ez dut esaten irautzaile ez ona delako eta ez txarra delako, baizik eta eraldatzaileena delako, nire ustez izan da kasetaritza herritarra edo deitu dezakegun horren sorrera. Zer da kasetaritza herritarra deitzen dana edo herritarren kasetaritza? Orain dela urte batzuk, 15 urte edo, oraindik informazioaren monopolioa komunikabidek zuten. Hori bukatu zen. Bloga sortu ziren, sare soziala sortu ziren, olako elementuak sortu dira, orain gutako edozein izan liteke kasetari edo gutxienez informazio emaile, esan dezago. Munduan gauza guztia bezala, horrek bere ongaitzak ditu, eta
Eta, bueno, gaztei begira, ekarri du, jasotzaileak izateaz gain, emaileak informazio sortzaile ere izan alizatia. Nire ustez horredazkan zerak, potentzialitateak edo virtualitateak, bueno, izugarriak dira. Garai batean, ikastolan edo eskolan edo institutuan azten ginean igual aldizkaritxo bat eginez, zera, guk geuk bakarrik ikusten genuna, guk geuk bakarrik irakurtzen genuena, eskola berekoak. Gaur egun horrek gainera, zera, oihartzuna izan dezake, edo zeinek irakur dezake, jar dezakegu interneten ikusten. Hori guztia guztiz berria da, horrek guztiz aldatzen du paradigma eta aldatzen du guk txiki-txikitatik komunikabidekin daukagun harremana. Garri dizuet grafiko bat. Ofcom izeneko erakunde batek egin zuen orain dela hilabete batzuk. Iazko urrian eta azaroan egindako inkesta bat da, Erresuma Batuan egindakoa. Erresuma Batuko ikusentzunezkoak arautzen edo, bueno, pixka bat zaintzen dituen eta vigilatzen dituen erakundea da. Eta galdetegi bat egin zuen, ikusten dezuten, adinka, jendeari galdetu zion, ea zer komunikabidetatik edo informazio euskarrietatik zein galdu eskeo zenen falta somatuko zuen gehien. Bueno, ikusten duzute, ez da izan nahi eta, baina bat emate ja aspertzen ari bali mazan, oaintxe esnatu da berri. Ikusten duzute, 16-tik 24 urtera arteko gazteen artean, 13-ek esan zuten telebistaren falta somatuko zutela gehien, eta 47-ek esan zuten smartphonea, telefono adimendunaren falta somatuko zula gehien. Hemezortzia dagokio zehari, ordenagailuari, pentsa, laua irratiari, eta prentsa ez da agertu ere, prentsa idatzia, paperezkoa, prentsa klasikoa ez da agertu ere egiten. Berdin-berdin zaie, desagertzen bali madira ere, munduko paperezko periodiko guztia. Hemezago. Nagusitasuna nola jotetan dutzen, prentza goian nago beti minoritario, eta telefonoa. Gure gaztentzako esaten dugunean prentza, komunikabideak esaten dugunean, behai, paperezko zera ez dute ezagutu ere egiten. Irratia gutxi eta ordenagailua eta zera pentsa zenbat hartzen duen eta telefonoak. Hori kontuan hartuta komunikabideen tokia zein izan daiteke hezkuntzan. Alde batetik badakigu gizartean duten oihartzunagatik eta zeagatik oso kontuan hartzekoak direla. Baina bestetik, klaro, nire ustez lagun eta atxai izan daitezkela zera, hizkuntzan eta irakaskuntzan. Atzetik egazita, zergatik etxai. Azteko eta ben, komunikabideen helburua ez da izaten jendia eztea. Ez da izaten jendia horia izan dadin laguntzia. Batez ere, komunikabidea hundiak, horiek izaten dituzte oso interes jakinak, interes politikoak, interes ekonomikoak, eta
interes ideologikoak ere bai. Eta dena, zera, lotua dago neurri batean. Orduan, oso tresna peligrosoak dira komunikabideak. Gu guztioi mesede handia egiten digute, neurri batean, baina kalte handia ere bai. Esan berrik ez dago, zenolako, ez dakit, izen galera edo duten gaur egun kasetariek. Galdetegiak egiten direnean eta ze ofiziok du famarik txarrena, politikarien ondotik kasetariak egoten dira. Arriskutsuan dira, badakigun zen nolako duntzak ikusten ditugun eguneroko portadetan. Alde horretatik oso kontu zibili biharreko tresnak dira. Lagun zertan izan litezke? Bueno, kasetaritza guztia ez da manipulatzailea, nik uste dut kasetaritza zintzoa ere badagoela, Baztarretan eta Euskal Herrian ere bai. Interneten, gainera, internetek sekulako askatasuna ematen du, mezu bestelakoak ere eman alizateko naiz eta dirurik ez izan, naiz eta sekulako, ez dakit, kapital jartzaile bat ez izan atzian. Orduan, lagun handia ere izan liteke gainera prentsan edo zer gauza ateratzen dalako edo zen momentutan eta gaiak, munduan diren gai guztiak atatzen dira prentsan, nahi dugun guztia, espezializazio guztiak, hortxe dazkagu eta oain interneten gainera daukagu bentaja bat, eta da guztiz asinkronikoa bidela eta globala. Hau da, garai batean, zuk periodiko batean ikusten balima zenun, ez dakize gauza eta gero eskolan landu nahi balima zenun, edo periodiko hori gordetzen zenun etxian, eta hori tu arte, hortxe, erabiltzea bazenun, fotokopiak eginez edo, baina gaur egun hor dena geratzen da interneten. Horrek esan nahi du, hor daukazula zera bat almazen bat sekula bukatzen ez da. Gero beste puntu bat aipatu nahi dudana, da komunikabideen bitartez sortzen dela neurri batean lotura bat gu guztion eta munduan gertatzen den horren artean. Eskolaren zeak, eskolaren edukiak, nola esango nukenik, estatikoagoak dira. Komunikabideetakoak berriz, gaur-gauko gaiekin batera aldatuz doaz. Horrek esan nahi du, komunikabideak erabiltzeak eman diezaiokela eskolari alako, ez dakit, aktualidadearekiko lotura edo. Ikasleak edo inguratzen dituzten gai horiekin lotura bat egiteko sekulako aukera ematen dute, alde horretatik lagun izango liratela iritzen zait. Beste arlo bat, nik entzatzen dut, ni neu ikasle nintzenean ere tarteka, gutxitan balima esan, tarteka erabiltzen zan prensa, batez ere material didaktikoaren iturri edo ni gogoan daukat garai hartan gainera batez ere erabiltzen zala zera lengua espainola eta holako irakasgaietan eta beti hizkuntzalaritzari buruzko asimasiak eta erakusten zirenean esate baterako hizkuntzaren funtzioak eta ez dakit zer, komunikatiboa, ez dakit konotatiboa, holako gauzetan, kasi metaizkuntzan edo esan genezaken, ez? Hemen ikusiko dugu nire planteamendua, hori esertzen du gabe, nire planteamendua beste bat izango da, nik uste komunikabideak eta prensa esaten detenean, esan nahi dut, kasetaritza idatzia, berdin zait, paperezkoa izan edo interneteko. Nire ustez, gaur egun daukan funtzionalitate edo zera, haundina ez da hori. Nik uste dut
prensaren erabilera eskolan dexente aberastuko litzatekela irakurle kritikoak sortzeko erabiliko bagenu. Irakurle kritikoak eta bide batez baita sortzaile egokiak zehatzeko, baina gero ikusiko dugu adibide batzukin. Eta bestetik, nire ustez komunikabideak izan behar dutela eskolan berariazko aztergai edo. Zer esan nahi dut horrekin? Horrekin esan nahi dut, ez dela bakarrik ikasteko bide gisa erabili behar prensa, baizik eta prensa bera izan beharko lukela aztertzeko moduko zera bat, badakit esango diazutela, bua, dazkagun gai guztiekin eta zera guztiekin, sekula ezin dugu programa guztia eman, ibiltzen dugu korrika, ezin iritsirik, eta bar, eta bain zera, hori hasiko geha erakusten. Bueno, ikusita komunikabide gaur egun zer pisu daukaten, zenbateraino sartzen diren gure pentsaeretan eta gure guztian, baita gure hizkuntzan ere, nahikoa da komunikabidetan modan jartzea ez dakiz esan molde, gero edozeinek esan dezan. Ikusita zen olako jartzuna eta eragina daukaten, nik uste berariazko aztergai ere izan beharko luketela eskolan. Alako, ez dakit, modu, xelebrean esateko, autodefentsa ikastaroak edo. Eman beharko litzaizki joke jendeari komunikabideen erabiltzaile ez nahi eta nahi esko diren aldetik. Zer nahiz eta periodikoak ez erosi, nahiz eta irratia ez entzun, gutxienez ibiliko zea ordenagailuan, edo gutxienez ibiliko zea telefono mugikorrean. Eta hor, modu bateko nahiz besteko informazioa eta komunikabideekin harremanetan egongo zara. Nola egingo duzu, ze izango zea. Zuk erabiliko dituzu komunikabideak, zeure onerako, edo komunikabideek erabiliko zaituzte zu haien onerako. Aitzen da, Hori da, nik bi adar horiek planteatu nahi ditut. Alde batetik komunikabideak material didaktikoaren iturri, eta bestetik komunikabideak berak aztergai. Material didaktikoaren iturri diren aldetik eta gaitasunak lantzeko orduan begibistakoa da hizkuntza eta komunikazioa eta prensaren faktan idatzizko komunikazioa lantzeko lagungarri ezin hobeak direla. Alde horretatik, nik esan nizuet lehen, teoria linguistikoa eta erakusteko baino ikusten diot indarra eta kapazitatea eta potentzialidadea alderdi pragmatikoa lantzeko, hizkuntzaren alderdi pragmatikoa. Bide batez esan da, nik komentatuko izuet, hogeita piko urte dara mazkit ezera, prensan lan egiten, eta gu hasi ginenean, ez genekin ofizioaren aldetik ia ezerre, ez genekin nola idatzi behartzan, ez genu sekula ikasi eskolan puntuazioa nola moldatu behartzan, ez genekin ezerre. Esperientziak eman digu, oain dakiguna, gutxi asko izan, oain dakiguna, esperientziak eman digu, arian-arian ibiltzea horrek. Nik ez dakit gaur egun irakaskuntzan, olako gaiak, idazkuntzaren alderdi pragmatiko horiek lantzen diran, edo ez, niri, urtero iristen zaizkit lanean, ez dakit zenba bekadun, eta kasetaritzako ikasleak, eta askotan galdetzen diet, eta zut irakaskuntzan, ez dakit, BBH-en edo batxilleroan, edo landu dezute puntuazioa esate baterako. Eta normalian erantzuna izaten da ez dutela lantzen horrelako
gairik modu berezian. Bide batez, eta, bueno, zuzenket, idazlanetan, eta kau, idazleak, esaten dodi jo, ba, hemen koma hau fuera eski dago, edo erabilizazu, eh? Baina ez dago, ez dago, nola esango nuke nik, unitate didaktikorik, edo ez dakit, hori dan, zera, erabili beharko nuke terminologia, baina ez da berariaz, zera, lantzen den gauza, gaila. Gaur egun, kontuan hartuta, ondo komunikatzeak, ze garrantzia daukan, geroko, edozein, ia edozein zeratan, lanbidetan, uste dut, hizkuntzaren alderdi pragmatiko hori gehiago landu beharko litzatekela. Berari asko, gaiak atera, ez, bueno, literaturarekin batera, eta auta bestea, eta euskera bai, euskera asignaturan, baina idazkuntzaren alderdi horiek berariaz, eta ez bakarrik modu intuitiboan baizik, eta modu kontzientean ematen dira, lantzen dira. Gero izango dugu, bueno, gero edo gain, nahi balik bezute edo zer esan, ez dizuet esan hasieran, baina kalderarik edo erantzunik edo ezer komentatu nahi balik bezute, bota lasai, ez itxaron bukatu arte, ze batzutan itxaron ezkeo, gero horrek esan nahi du, ja, kitxo, batek ez duela galdetzen eta bestea erroiatzen dalako ez duela, ezea, demorarik uste. Bueno, alde batetik, orduan, dazkagu komunikabideak material didaktikoaren iturri alderdi, hizkuntzaren alderdi pragmatiko hori lantzeko, onerako zein txarrerako, zen ere, gauza honak ikusiz, eta baita txarrak ere esateko, nik hau ez dut, zera, ez dut onartzen, zera, irakurle naizen aldetik, eta bestetik komunikabideak berak aztergai. Irakurlek, ikuslek, entzulek, kritikoak izan ezean baki guzenek agintzen du, guk agintzen ez bali madugu, beste batzuk aginduko dute, baina hemen beti dago batematek, beti dago batemat ideologia ideiak zer pentsatu behar dugun esaten diguna. Ejemplo bat jarriko izuet oso beharra da polemikoa izan daitekena, baina hain xuxen horrexegatik botako dut. Zenbat aldiz esan diguten aldez edo moldez komunikabideen bitartez, irratian, telebizioan, iritzi artikuluetan, algenun baino gehiago gastatu dugula azkeneko urtetan. Vivir por encima de nuestras posibilidades, gaztelania batuan esan da. Eztabaidatzeko moduko gauza irutuko zaigu eta eztabaidatu dezakegu, baina denok aitu dugu mila bider. Eta aitu diogu aldamenekoari, gainera. Zergatik horren beste aldamenekok esaten dute hori, etengabe ideia hori matxakatu digutelako komunikabideetan, esate baterako. Kritikotasun hori gabe, porru hori sartuko digute, tabestia, tabestia, taurrengoa, taurrengoa, taurrengoa ere bai. Oso zaila da kritiko izatea ezagutzen ez dezun zerbaitekin. Ez balin badakizu komunikabideen atzean zer dagoen, zene jartzen duen dirua, zertarako jartzen duten zuzendari hau eta zergatik kentzen duten bestea. Hori guztia kontuan hartu gabe, nahiko zaila da kritiko izatea. Ni badakit DBH-en jendeak zen gutxi gora bera zen bateraino ikas dezaken edo uler dezaken inguruan daukan mundua. Orduan, nik uste olako gauzetarako bidea irikitzen hasteko momentua izan ditutela. Esate baterako, hau anekdota personal moduan, nik guatzen ez, EGB-ko zeigarren mailan, haitxu nula, jabetu nintzala lehenengo aldiz, izkuntza ematen zigun irakasleari haitxuta, estatu batuak ez zirela munduan ziren, munduan zen herrialderik zintzoena eta bar, eta harritu egin nintzen, esan, ah, ez, nik pelikuletan ikusten dudana, eta hori guztia ez da egila.
Lehenengo aldiz, eh? Eta nitzako izan zen deskubrimendu bat. Uste zuek daskazutela hor personak justu jakin minez eta deskubrimenduak egiteko gogoz dauden hortan, orduan sekulako aukera daukazute, ba, ez dakit munduak edo irikitzeko. Alde horretatik, bueno, gero zea adibide batzuk eta ikusiko ditugu. Nik uste deontologia eta etika eta hitz potoloak dira, baina umeek eta gazteek badute gaitasuna jakiteko zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, ongia eta gaizkia bereizteko kapazitatea badute, eta ez dut uste lako gaia neurri batean behintzat lantzea haien neurriz gain dagoenik. Esango dira zute zueko beto. Uste dut, haiek, lehen esaten genuen bezala, autodefensa mekanismoak lantzen hasi behar dutela, ba, mundu ikuskera eta balioen transmisioa ez da din izan goitik bera egiten den gauza bat eta bekoak modua kritikoan jasotzen duguna. Ikuste dut, eskolan hasi behar dela lantzen horren autodefensa edo. Komunikabideak material didaktiko moduan, bueno, esan behar, nik zentratuko naiz hizkuntza gauzetan, baina ez da noski hortarako bakarrik altxor bat. Oain dela, ez dakit berria irakurtzeko oitura gertatzen, baina oain dela hilabete batzuk, otsailean, justu, otsailaren 23an, ez dut izan zala gainera, berriak argitaratu zuen gehigarri bat lehenengo mundu gerrari buruzkoa. Osea, mende hurrena bete dala eta hasi zela. Benetan, iruditzen zait lan bat eredugarria. Ez dakit ezautzen duzuten, ez dakit dut gainera. Hau, ez dakit zerratzeko, minimizatzeko. Ekarri dut ikus dezazuen, PDF-ean. Hau da. Benetan esatik zuet, iritu zitzaidala, niri ez dakit, edozein eskolaetan, edo institututan, nazioergoan, edo DBH-en lantzeko benetan produktu ederra. Opa! Testuak zoragarri datzeta, eduki aldetik oso onak dira. Ikusten dezute, argazkiak, infogramak, mapak. Hau izan daiteke, esate baterako, ni historia irakaslea izango banitz. Hau hartuko nuke eta erabiliko nuke dudik gabe. Lantzeko klasean. Aftara gutxienez, ba, beste izkarri bat, eta bain utziko diazute ironia pikin batera ditzen, ikasleek ere jakin dezaten paperezko periodikoak existitzen direla. Eta interesgarriak ere izan daitezkela. Bueno, ikusten dezute, monografiko bat zan, niretzako, bueno, olako gauzak egitea lan handia da, baina oso lan ederra da, eta iruditzen zait, buah, sekulako lana lantzeko eskola. Buen, eta beruain bentatzen izan, nimen topira. Hortxe. Idatzizko komunikazioari helduta, hori interesatzen zaineri, batez ere, kontatu nahi dizue, prensa eskolan erabiltzeko guk egiten ditugun produktu begibistako ez gain, hau da, paperezko periodikoa edo edizio digitala eta oie aparte utzita astu gabe, baina oietaz gain, badela beste material bat, nire ustez, oso baliagarria izan daitekena,
zuentzako, eta da gure estilo liburua. Guri gertatu zaigu, egunkarian eta berrian, esan dizuet, hasi ginenean, dena oso gaztean ginen, ez genuen jende, gure ofizioan jende zarragoa, esperientzia duena, euskeraz periodiko bat egiten ibilia, zergatik, lehen dikan etxegoelako periodikorik, ordu, zera, esperientzia, lehen dikan izan dako esperientziak oso aspaldikoak ziren, eta ibili ginen pixka bat, hola, nola esango nukenik, itxu-itxuan, handik eta hemendik ikasi nahian, eta handik eta hemendik plagiatu nahian, ona iruditzen zitzaiguna. Alde horretatik, bestea beste, urte hauetan gogoeta egin behar izan dugu, nola ez, hizkuntzari buruz, eta euskarazko kasetaritzari buruz. Horre bilegea, nahi baino gehiagotan kale eginez, eta nahi baino txurro handiagoak ateratzen eta argitaratzen, gaizki egin dugun horretatik asko ikasi dugu, eta konturatu gara beti bilizan gehala bi indarren artean, horre zea, labanaren ahoan bezala, moztu nahi ez, baina batzutan ebakiak eginez, ibiligia bi indarren artean, tradizioaren artean eta aldatu beharraren artean. Gure hizkuntz eredua euskerazkoa izatea nahi genuen, eta esango da zute, hombre, bai noski, ba ez, badira testu batzuk, gaztelaniaz pentsatuak eta idatziak nahiz eta hitzak euskerazkoak izan, eta saiatu izan gara, alik eta gehien tradizioari lotzen, eta tradizioari lotzeko hortan, aldi berean, saiatu nahi izan dugu, hori komunikazio errexarekin ustartzen. Lehen esan dizuet, prensako testuak batzutan erabil daitezke. Eredugarri, eta nik uste ez dauka problemik planteatzeko, erabil daitezkela baita irakurleen defensan ere, baina kritikatzeko. Pentsatzen dut zuek eskolan, higienetan, eramaten dituzuenean olako ereduak eta beti eredu onak erabiliko dituzuela. Zuen ustez, testu hau, ez dakit zer egokia da, lantzeko, hau eta bestea. Ez dakit, igual pedagogikoki ez dakiri bat esaten ari naiz, baina iruditzen zait, eta euskaldunen kasuan bereziki, izan beharko genukela, ez dakit nola esango nukenik, arrotasun handiagoa esateko. Testu hau, ez dut ondo ulertzen. Beraz, ezin da problema, nire zenbateraino nago alfabetatua, zenbateraino jantzita nago gai honetan. Ulertu beharko nuke? Bai, ez, bueno, igual, bai, igual ez, bai eskoa balina erantzuna, eta testua ez badut ulertzen, testuarena da. Eta iruditzen zait, euskaldunok batzutan egiten dugula, ez dut ulertzen, eta ja sistematikoki pentsatzen dugu kulpa gurea dela. Bestela ere gertatuko da, ez dut esaten ez ez. Baina iruditzen zait, horrela pentsatuko bagenu, gure exigentzia maila, besteen testuekiko exigentzia maila handiago izango litzatekela, eta hori ona izango litzateke testuak hobeak izan daitezen. Bestela ere gertatuko da eta gertatzen da, ni badakit nahi oen dela pare bat urte dola izango dira, bai, bekadun batek esan zian, nire lagunek esan diate, berriako euskera ez dala entenditzen. Hola, matizazio hori gabe, ez, testu bat, bai, baina ez dakizenek oso gaizki gazten du, ez, berriako euskera ez da entenditzen.
esan egin, esaiozu zure lagunei, berriak ez daukala kulparik, beraiek alfabetatuta ez balima daude. Claro. Esan dezakegu, berrian gauza batzuk, ziala entenitzen. Baina berrian zua, Angel Lutzundi ere ez, Juan Luis Zabala ere ez, ez dakit, esan ditzaket izen asko. Hor mugitzen dira bi muturren artean. Alde batetik, euskaldunok, gure egoera soziolinguistikoa gatik eta badaltagu hor segurtasun falta bat, eta nire ustez hori landu beharko litzateko eskolan, eta jendeak jakin dezala, ni euskaldun osoa balima naiz, alfabetatu bat, ez badut ulertzen hau, kulpa ez da nerea, testuarena da. Baina bestekin, klaro, esaten bali madiazu, Angel Lertxundiri ez diozula ulertze, barkatu esatia, baina problema zure maila da. Usaiatu izan geha, beti tradizioari erreparatzen, eta berrikeriak baztertzen. Hemen ekarri dizuet, adibide bat, sentipena da hori, hemen lagun batzuk badaude eta badakite maite dira dudala adibide hau, sentipena da hori luzeti datorrela. Hori datzi zuen, ez oso aspaldi ikusten dezute, berrian kazetari dator. Tradizioan, euskarazko tradizioan, hori esateko ez dakit zenba modu daude. Horretaz ari naiz, esaten dudanean, tradizioari saiatzen garela, eta berrikeriak baztertzen edo. Aldatu beharra dagoenean, hori bai, aldatzen dugu behar den guztia. Beira, adjetibo bat, ejemplo bat jarriko izuet, lenguan, estilo liburuan, sartu genuen natibo digitala sarrera esate baterako. Oain dela bi edo hiru urte edo bost urte esan dezagu, burua gehiago hautsiko genuen, segundena, natibo sartzekoa da, euskera da, ez da euskera, ez da gizert, ja sartu dugu. Batzutan, aldatu beharra dago, hizkuntza. Komunikazio premiek hartaratzen balima zaituzte, ez daukagu ja inolako konplejurik hortan. Esate izuet, prentzan egin dugun gogo eta horretan, konturatu geha, beste jakintxu batzuen laguntzarekin konturatu gara, gure problemaik handina eta iruditzen zait, irakaskuntzan ere, hizkuntzari dagokionez, hori dela arazoi handina, dela euskaraz gaur egun. Prosa eredu finkaturik ez daukagula oraindik, erabat. Prentzan, klaro, idatzi besterik ez dugu egiten. Eta modu batera edo bestera aukeratu egin behar dezu, irizpide batzu jarri behar dituzu. Horrekin, basoaz egin lantzen eredu bat. Nik uste irakaskuntzan ere beste egiten ari zaretela. Ni nola txampuetako etiketak irakurtzeko adibidea, otxura daukaden, eta hori bezala, nire eskuetatik pasatzen den guztia, ikas materiala behidatzeko altura ere badut. Eta desente hobetu dela begibistakoa da. Ala eta guztiz ere, iruditzen zait, prosa eredu hori, guendikan, ez daukagula guztiz mamitua. Eta iruditzen zait hor irakaskuntzan sekulako lan ederra egiten ari zaretela. Baina asko falta dela horren. Euskal Unibertsitarioak, unibertsitatetik ateratzen direnean, guendikan, oroak ez dute idazteko orduan alako, ez dakit, alako etorri naturalik edo, esan edo. Zukartzen dezu, gaztelaniazko adarreko ikasle bat, eta esaten dugu, idaztizazu, ez dakit,
idatzi zazu, eman dezagun, istripu bat, eta esango zu. El accidente ocurrió cuando el vehículo se salió de la calzada, pentsatu ere egin gabe, jari hori etorri eta zaio. Zergatik, eredua, ina dagolako, oso ina dagolako. Euskera, zuen dekan ez dugu lortu, jari hori egina izatea. Guretzako gure lanean ezinbestekoak dira ba hiztegiak eta hizkuntzaren gaineko gogoetak hizkuntzalariek, itzultzaileek eta halako jendeak egin dituen zera guztiak ezinbestekoak zaizkigu. Hoiekin guztiekin esperientzia, gure esperientzia, besteen esperientziak batuta, guk geure buruari eman diogu jarraibide bat, eta jarraibide hori da gure estilo liburua. Neri iruditzen zait irakaskuntzan ere tresna erabilgarria dizutela idazkuntzaren aldarri eta pragmatiko hori lantzeko. Zergatik, gurean, hizkuntza lantzen dalako, baina ikuspuntu guztiz praktikotik. Gramatika asko eta sartu gabe, teoria hizkuntzalaritzen buruzko teoria sartu gabe, eta bat, bildua dagoelako, nire ustez, eredu txukun baten, oinarri zera, funtsezkoa edo esango nuke. Konturatu naiz, ni askotan ibiltzen naiz bekadunekin, eta urtero etortzen dira, bi bekadun edo praktiketako, osea, bi kolpe edo nola bitizateko, ez? Azkenean, jende asko da, urtero. Eta konturatu naiz, naiz eta kasetaritzako ikasleak izan, zuk, aiei, esaten bali madi ezu, beida esken, hemen koma jarri behar duzu, hau mintzagaia dalako, eta argun galdegaia ez dakizert, eta bakizert. Eta zer egiten dute? Pentsatu, bua, hau kontatzen ari zaidan rollo hau guztia, gramatikarien gauza da, niri bosta xola. Nik inberdetena da idatzi, eta nahi gustatzen zait idaztea, ez letzea, idaztea, ez dakit mirari hori nola egiten den, idaztea irakurri gabe, baina alako xeak dira, asko, bintzat. Eta, orduan, klaro, esatezu, eta orduan, zuk nola nahi dezu ondo idatzi, ez badezu oblertzen, hor atzian zen mekanismo dauden, pues hola xe da. Orduan, nire esperientziak erakutsi dit, idazkuntza, zera, irakasteko eta idazkuntzaren funtsezko oinarri horiek zea jendearen artean zabaltzeko, alik eta gehien urrundu behar dezula, gramatikan erabiltzen diren zera, kategoria horietatik. Behar bada zuen esperientzia diferente izango da, gero kontatuko dira zute. Baina nik ikusten ditudanak, eta esate izudet, irakaskuntza sistematik pasatua dira, haidia kasetaritza bukatzen, edo azkeneko ikastetean edo, eta hori da haien jarrera. Galdegaia, justo dakite zer den, mintzagaia ez da pentsatu ere, eta hortik aurrera beste edo zer gauza. Gero konturatu nahiz baita, aurre iritzi asko izaten dituztela. Hau ezin da, edo hau bai egin daiteke, baina matizazio gutxi edo ez dakit, oso egia borobiltzat hartzen dituztela gauza, ez dakit, oso ez tabai da garria. Esate baterako, hori, euskeraz beti aditza atzean jartzen dalako hori, oain dikan, egia esateko niretzako nahiko bihotz erdira garria da, oain dikan ikustea jendea etortzen dala, pentsatuta, bai, euskeraz aditza atzean jartzen da. Hor, oain dikan badago, zerbait ondo egiten ari ez garena. Ikuste dut,
zuentzako gure estilo liburu alde horretatik izan leitekela, ez zuentzako, zuek badakazute noski zea ezaguera hori, baina izan leitekela bide bat, ba, haientzat materiala prestatzen dezutenean edo, bueno, bide bat, esplikazioak eta azalpenak eta emateko, baina olako kategorietara jo gabe. Esango diezute, kategoria horiek ere ikasi behar dituzte. Ah, bueno, vale, lortzen bali maizute konformatzen naiz, Ez zait importa, ni pozik. Baina ez dakit ezote dan rentagarriagoa edo ez dakit beste aldetik jotzea. Eta ikustea alderdi pragmatikoa, komunikazioaren alderdi pragmatikoa. Hau ez da egin behar gramatikak ala esaten duelako, ez. Hau, hola egin behar da, hola egitea komeni da, zergatik. Hobeto komunikatuko dezulako, eta hobeto ulertuko dizutelako. Eta beraz, hobeto lortuko dezu zure zera, zure helburua. Bueno. Estilo liburuan, zera, irizpide guretzak, klar, barne irizpideak dira eta klase askotakoak aurkituko dituzue. Hizkuntzaren alderdi guztiak esat jarri detor, ia guztiak jartzea hobenun, hain erabateko ez izateko. Baina nik uste dut, hor badauka zutela nora jo alderdi askotatik. Bueno, bide bat ez esan da, estilo liburua digitalean ere jarri dugu, beraz, erosi beharrik ere ez dakazute. Interneten konsulta gai dago, eta oso modu errexean gainera, horretan, kli bat ardean estilo liburu guztia jartzen du nortan, edo zer gauza, galdetzen bali nahi zute, eraman gonsaitu, makinak berak edo zerak, eman gozaitu, hori dagoen tokira. Ez daukazute jakin beharrikan nun dagoen. Denian bilatzen du, eta alderretatik oso praktikoa da. Eta gero, gaika bilaketak egine bali mahituzue, ba ikusten duzute hor, klikatzeko moduko atalak, internet, idazkuntza, deontologia, edo onomastika, edo horretaz gain, badakagu ataltxo bat, azken aldaketak izenekoa, eta hori etengabe berritu zugoaz, gauza berriak sartu ala, eta gaikako iztegitik batzuk ere egiten ditugu, guain esate baterako, badaukagu bat egina hauteskundei buruz, eta hori desente erabiliko dugu. Hori esker, igual lortuko dugu, jendea jakin desan, boska ez dala bokoa, baina, bueno, ez daukat esperantza handirik, ez pentsa. Horretaz gain, hor bertan, estilo liburuan bertan badaukagu galde erantzunak izeneko atal bat. Bueno, hor aldugun egiten dugu esan ere. Galdera bat iristen balima zaigu eta balima dakigu horren erantzuna edo balima dakigu bintzat zeni galdetu edo nola argitu erantzunek egiten dugu hor txeretan. Batzutan ez dakigu erantzuna, guk ere ez dakigu osondo zer erantzun edo nola jokatu eta lakotan ez dugu erantzun. Esatu izote hemen matematik dugu, galdetu bali madu noiz bait eta erantzun ez bali madu gu, esenale guk eukene ez genekila. Normalean olakoetan privatuan erantzuten dugu eta igual gutxi gora bera gure ideiak edo azaldu, baina ez dauka alako segurtasunik edo hemen emateko bolua. Interneteko estilo liburua egitea eta interneteko idazkuntzari buruz, zer ez esatia pekatu handia izango zenez, interneteko idazkuntzari buruz ere egin genuen, zera ataltxo bat, eta hori ere uste dut gaztekin eta lantzeko modukoa dela, ez da oso luzea, baina aukeratu benetu nire ustez interneteko idazkeraren oinarri funtsezkoa, nire ustez lehenengoa intertestua eta esteken erabilera. Zuek, klaro, zuek lan egiten duzute gazteekin, pentsatzen dut prensa digitala eta lako gauzak egin dut dituzela, haiek natibo digitalak dira, ez gu bezala,
Eta oso, pentsatzen dut oso sartua eta izango dutena, ba, estekak egiteko kontua, testuak nola moldatu, interneterako, guretzako, esatu baterako, prentsan, gaztea geha, baina zein beste, eta gu ez gehan atu gondun digitalak, eta gu oituta geunden lan egiten papererako. Eta horrek zesan edu, horrek esan edu, gero, digitalean idazten azten zarenean, hipertestua beste mundua gala. Zuk idazten bali maizu papererako, zuk buruan dakazu, irakurketa lineal bat. Eta badakazu, euskarri zera bat, hemen foto bat jarriko dezugula, hemen ez dakiz zertza bat, izan, interneteko hori guztia, antzaz gora jarri dut. Eta bestetik, beste oinarria multimedia tasuna edo izango litzateke. Gaur egun interneten idaztea eta testua bakarrik sartzea, bueno, hanka motzi biltzea da. Testua ez ezik irudia eta audioa ere sartu beharra dago. Naiz eta gero bitxia da, baina ikerketek eta esaten dute jendea sartzen danean horri batean, edizio digital batean, begila ez zaiola juten argazkiei edo bideoen irudiei, baizik eta testura juten direla begia. Bitxia da, zen normalean teknologia berri ez eta ari garenean eta guri ere egunkarian gauza bera gertatzen zaigu, periodikoan gauza bera gertatzen zaigu, ematen du, dena bizualagoa egin behar da, eta jarri behar dira ez dakize argazkik eta ez dakize, bai, hori guztia egin behar da. Baina, jendeari, begiak testura joten zaizkio, lehenik eta behin. Bueno, Twitterreko kontu bat ere egin dugu, guretzako importantea da, bueno, jendeak galderak egin ditzan, iradokizunak, guk egunero bidaltzen dugu zerbait, guretzako zera, esate baterako Euskaltzaindiaren erabakien berri emateko tresna bat ere bada, nik uste dut alako pildora txikiak ematen ditugula, eta oso modu simplean, oso modu soilean. Saiatzen gea, lehen esan dudan bezala, gramatikaz eta ezer ez dakienak ere uler dezan zer esaten ari garen. Ies egiten dugu, hori, espezialisten jergatik, nola baita esateko, eta erreparatzen dugu, hori, alde guztiz pragmatikoari. Gure helburua da, eta iruditzen zait alde horretatik, zuentzat ere baliagarria dela, jendeak bere hizkuntzen adierazpideak eta lan ditzala, komunikazio gaitasuna hobetzeko, baina derrigor gramatika ikasten nahi dela pentsatu gabe. Kontuatzen balima dira ikasten ari direla, ez dute egin nahi izaten. Ikasi behar dute, baina ikasi konturatzen ez direla. Konturatzen nahi nahiz. Gauza batzuk arrerago. Ez dela ez dugu demorarik izango esertarako. Nire ustez, gure testuetan, eta gure testuen bitartez, eta gure estilo liburuaren bitartez, zuentzako probetxu handiena arlo hauetan izan diteke. Hizkuntzaren duan, estiloa hobetzeko baliabidetan, testuen egituran eta esaldien antolamenduan eta puntuazioan. Lehen esan dizuetan bezala, onerako zintxarrerako. Nik uste dut ondo daki gala zer ateatzen dugun ondoz, zer ateatzen dugun daizki. Eta agia esateko oso testu ederrak ateratzen ditugu, eta inortez dugu esaten, zer ondo, zorionak,
baina gauza txarrak ateratzen digun ditugunean ere, inork ez normalean, batzutan gertatzen da, baina ze gutxetan inork ez dugu esaten, hau, zer da, hau, zer, ni pagatu iten dut, egukaria eta hau ez da enten ditzen. Bueno, igual gehiago kexatu beharko luke jendeak, eta lehen esan dizuetan bezala, ohartu, gauza batzuk, ezin dira nartu, esate baterako. Euskal Herriko alderdi politikoak eta gizarte eragile gehienek Espainiako Auzitegi Nazionalak ezagiterik ezagiteko zigorrak salatu dituzte. Hau, irakurle batek, edozein irakurlek, hau irakurtzen duenean, askotan errezela daukata, esango diezute okar nabilen, errezela daukata jendeak pentsatzen duela, jo, batua ez da nondik, entenditzen, edo ez da naturala, edo ez zai gustatzen, edo nire ez dakit. Ez, hor kulpa idatzi duen arena da, zuzendu ez duen arena eta argitaratu duen arena. Ez da batuaren kulpa, ez da inoren kulpa. Ikasleek olako gauza bat aurkitzen dutenean, jakin behar dute, hau ez da ulertzen, kulpa ez da nerea. Eta beste gauza bat, pentsatzen dut zuek ikasleekin itzengo dezutela behin baino gehiagotan esaldiaren antolamenduaz eta alako gauzez. Hori ez da gramatiko, hori ere ez da gramatikoen kapritxua, hori da komunikazioaren funtza, itzen ordenamendua. Horrela, nire ustez horrela planteatu behar dira, askotan hizkuntzari dagozkion gauzak, komunikazioa. Azkenean komunikatzeko kode bada, hizkuntza. Batzutan, bitartekoetan galdu egiten gara. Eta, eske, jo, ez dute ikasi galde gaiapa, ez dute ikasi ez dakit zer, eta ez dakit zer, ze azterketa linguistiko egiten. Ez berdin, zek, ondo idazten du, ondo komunikatzen da, pues igual ez da galera handia. Adibide hau, benetan matematek idatzi zuen. Atletiken aurkako garaipena mugarri gaur Sevillan emaitza ona lortuz gero izango dela Juan azpimarratu du Filipe Montañarrek. Adibide pila bat nortan. Bueno, badakit zuzte, eta nire lagun batzuk badakiten, puntuazioa dudala nire obsesioetako bat puntuazioa da. Ez dakit hau ezautzen bezuen, ikusten bezute puntuatzeak gauzak argitzeko zenbat laguntzen duen, eta, bueno, azkenian, Puntuazioari buruz beti esaten da, ba oso subjetiboa dela eta bar, eta bai, puntuazioa subjetiboa da, baina denok ulertzen dugu modu batera, zein bestera, beraz, hain subjetiboa ez da, bada objetibotasuna. Hau, badakizute, zera, Ego Ameriketa IES egindako nazi bati eriotza doktorea deitzen ziotoen, haren bila ibilizian ez dakizen bat urtean, eta lako batean bailtzan bere paradizu egualdetar horretan, eta eriotza doktorea koma bat jarri eskio, koma bat hor kasu hortan eriotza esan nahi du, ez? Hau Madrilen izan dako erakusketa batean zera san. Eta, klaro, badakitzute erakusketen katalogoak ingledeza, espainolez, kartzen dituztela Espainien. Horrebe koma batek zenbat dezaken. Ikusten da, ezta? Eta, bueno, esan dizuet, euskarazko adibidea bakarrik ikarriko nitula eta berriakoak, onerako zein txarrerako, baina hau hain ona izanik barkatuko diazute. Olako gauzak, nik uste, olakoen bitartez, erakutsi behar diogula jendeari, koma jartzea ez da gala gure apeta.
irakasleak oso antipatikoak zaretelako, eta zuzentzaileak ari antipatikoagoak, eta itzultzailea, bueno, friki batzuk, ez. Ez. Komunikazioa dago jokoan. Zer esan nahi dugun? Ba, hoxe, hau ikusten dut danean beti nitxikitan, ba, hori, ba, nola esan, el jabato eta olakoak, ez, eta muere sarrazeno, eta izaten zian komiki batzuk, ez? Ba, hoxe, pentsa, El País, Mandela, pentsa, segun, nik uste minutu batez edo egon zala, segitu zuzendu zuten, Baina suerte txarra izan zuten, zen ikustu ordutxe, ordenagailuari begira neon, eta pantailari irudi bat egin nion, eta mentxe dago, persekula sekulako. Baina, bueno, ekartzen dut paragarria dalako, eta bestetik iruditzen zaien dalako, hemen dagoela gakoa. Ikaslei eta jendeari, hau, erakutsi behar zaio. Nik kuelea badaukat lamean, esate baterako. Koma horrekin, bokatiboaren edo deikiaren koma, jende askoak ez du jartzen, eta iritzen zaio, ba hori, txorakei bat, kapritxo bat hizkuntzalariena, eta ez da kapritxo bat, behidea ze pasatzen da, jartzen bali maizu, ez dago kilon tokian, jau, normalean, agur Euskal Herria eta agur guztaki zer, eta komarik jartzen ez bali maizu, ez da zer pasatzen, ados, baina sistema, funtzionatzeko osotasuna behar du, eta, klaro, osotasuna pitzatzen hasten denean, hau gertatzen da. Bueno, gure estilo liburuan, esate izbet, idazkuntzari buruzko gauza asko daude, nik uste zuentzako oso lagungarriak izango direla, eta baita ikasleen zatere. Zuek materiala prestatzen diezutenean, uste detor, benetan, iturri bat badakazutela, bueno, ja gauzak simple, erdik simpletu, eta zuek, seguruna, simpletu batko dituzue, ikaslei emateko, ba, bueno, imaginatu, historiako izen bat, edo aipatu behar balima ezute, edo lantzen bali maizute eskolan, gaur egungo estakize gai, ba, Egiptori buruz, edo... Egiptoko izenak nola idatziko diezue ikaslei. SH tokatzen bali maizute, edo Txaikovskia aipatu behar bali maizute, eta aipatu eta idatzi behar bali maizute eskolan. Nola idatziko dezute CH-ekin, kastellanos bezala, TCH, franceses bezala, ez, moldatzen beharko dezute euskerara. Eta haie galdetuko izute, eta hori nola egiten dezu, edo nola. Gauza horiek simplifikatuta, prentzan aurkituko dituzue, eta gure estilo dugu da. Bueno, informazio enziklopediko pila bat badakazute baita. Eta, bueno, nik esan behar dizuet, asko miresten detela zuen lana, eta... Bestea beste gauza hauek ez gertatzeko lan egiten dezutelako. Kefrengo piramidean jarri zuen, behin nire lankide batek jakin gabe kefren persona bat zala, jarabi bat zala eta etxala atorri bat, baina, klaro, atorrian zeukan piramide de kefren eta lost in translation. Sigla. Informazio ikaragarri. Ikaragarri adakazute, baita esamolden eta kalkoen bilduma desentekoa ere. Aipatu nahi dizuet, hemen esate baterako, bain modan oso jarria dagoen zea bat, balioan jarri, poneren balor, kastellanos modan jarri da, eta bain euskeraz ere esaten azigea. Bueno, holako gauzak badituzua. Aldatzen zekaturikoa, eta hizkuntzaren alderdi pragmatiko hau aparte utzita, nik uste ez dakit, nola ikusiko den zuten nien bezala, baina nik uste komunikabideen izkeraren alderdi ideologikoa ere pixka bat lantzea komuniko litzatekela.
Horretarako periodikoak eta komunikabideak eta behar, behar sekulako altxora, sekulakoa. Nik uste dut erantzukizun handia da kagula komunikabideetan, zuek ere bai, jendeari eman behar dizkiegu tresnak eta baliabideak bere burua defenda dezan, bere burua defenda dezan, gaur egun inguratzen gaituen zea manipulazio guzti horretatik, eta ikusadazi izkera eta ideologia barkatu guztiz lotua daudela, eta baita izkera eta errealitatea ere. Nola hitz egiten dugu, horren arabera pentsatzen dugu, horren arabera ikusten dugu errealitatea. Nolako izkera, alako mundu ikuskera. Beste ejemplo bat jarriko izuet, ohartua naiz, irakaskuntza erlijiosoan eta ibiltzen da jendeak asko aipatzen duela balioetan ezi esate baterako. Gaztelanoz, edukaren balorez. Eta nik hori hitzen duten bakoitzean esaten dut, eta zenek ez du bat, ez den balioetan. Beti daude balio batzuk tartean, berdin gertatzen da prentzen. Baina zuei, hori gertatzen zaizue, hori da politikoa, ni apolitikoa nahi, ez, apolitikoa izatea bada jarrera politiko bat. Balioetan denok ez den dugu, denok. Zen olako baliotan hori beste kontua da. Baliotan ezi esaten dutenek, normalean esan nahi dute, balio katolikoetan ezi. Ez dira munduan dauden balio bakarra, noski. Jabetu behar dugu, balioi ez aparte, beste batzuk badaudela. Eta etengabe sartzen zaizkigula komunikabideetatik. Esate baterako adibide batzuk ekarri dizkizuet. Gaur-gauko gaiak. Koordainketa, kopago. Buk esate baterako berrian berrordainketa erabiltzen dugu. Ez polemikarik gabe. Batzok esate, ekonomista batek kritika egiten zigun, berrordainketa ez da kopago. Ez. Baina berriaren ustez, kopago, deitzen dan hori, ez da kopago. Claro, badago artikulo bat, Paisen atean zan, gomendatzen dizuet, no lo llamen recortes, llamenlo amor. Gomendatzen dizuet, eufemismoi buruz, eta tituloa oso ona da, eta artikuloa altzera. Hoxe, periodikoa olako ez josila dago. Nik uste dut, irakaskuntzan zerbait egin behar dezutela horrekin. Benetan, irutzen zait, jendeari tresnak eman behar dizkio zuela horretaz ohartzeko. Ez dakit zenbateraino jabetzen dian gaztetxoak olako gauzekin. Ez dakit. Kaleratzeak, lehen gure garaian, bueno, gure garaian markatu, oain dela 20 urte norbait lantegi batetik zehatzen zutenean, kontratua eteten ziotenean, esan bezagun, orduan hori izan kaleratzea edo despido. Oain ez da hori, oain da doikuntzak egitea. Eta horrela etengabe, hizkuntza dago ideologiaz kargatua, eta kargatu esaten dut, propio arma bezala kargatua dagoelako. Hor, nakazute beste adibide bat, gure testu batean, oain dela urte batzuk, atera zitzaiguna. Iturrari buruz, ari zela, kasetaria, titulua jarri zuen, hijitokeria, bitnusen, bitnus, baitzan txirrindularia, bitnusen hijitokeria. Eta, karo, esan nahi zuen, sprintean, nahiko zikin aritzen diren oitakoa zala, eta bat ematen bultzatu ote zuen, edo lako zehozer, behak irabazteko. Hori aldatu, zorionez aldatu genuen, etzan horrela publikatu. Azpikeria jarri genuen, ez genuen jarri hijitokeria. Baina horrela, etengabe. Eta gure gazte, ume,
hoien burmuin gurin-gurinak ba, horrekin moldatzen dira. Zuek eragin handia dakazute eskolan eta irakaskuntzan, baina komunikabideona komunikabideona izugarria da. Bueno, zatzen ari, eh? Adibide asko enkateiak nitu. Esate baterako, hau ez genuen publikatu, eh? Baina ikusten dezute. Porto Futbol Taldeko presidentea ez dakiz ez altxatan sartua zeon, eta bestea beste, leporatu zioten, ba, hainbat ema galdu ez behin izana, hiru arbitrori. Buka aldatu genuen, postituta jarri genuen. Irutzen zait, periodikoa, ez dakitu hain logze horrekin, ez dakit zertan geratuko diren lehen transversalak edo zeharkakoak zian haiek, ez dakit zenbateraino aukera izango zuten nolako gaiak lantzeko. Baina nire irutzen zait, illa derrigorrezkoa izan beharko lukela, enborrezkoa edo nola ez aukerazkoa bezik eta egin beharrekoa, prentzaren edo bueno, komunikabideen azterketa ideologiko bat. Ikusi dugu lehen hizkuntzaren alderdi, ez dakit, komunikatiboa edo, ez dakit, nola esango nukenek, ofizioa, nola komunikatu ondo eta bat, eta beste bat izango litzateke, ja, hartzaile garen moduan kapazitatea izatea aztertzeko zer nolako ideologia eta zer nolako mundu ikuskera sartzen diguten komunikabidean bitartez. Adibide pila bat neukan, baina. Bai. Esate baterako, mentxeak ez zuten zeha derrerun natura, Espainiako erregeek, Claro, erregina jarri nahi zuen. Euskara da ere, etortzen ari zaigu, euskarak berak ez daukan androzentrismoan astakin nola ditu, zea bat, kutsu bat, olako, eta gera gaztelaniaren bitartez, olako josila dago euskal prentsa. Hemen beste bat zegoen. Hau edenak ikusten dezute, adibideak dira berriarenak, eta ez dut uste bereziki produktu txarra egiten dugunik alde horretatik. Sensibilidade handia dago, gai deontologikoetan eta bat, eta alata guztiz ere, irriztadak izaten ditugu, bueno, nik ekartzen ditudan adibide hauek batzuk publikatu dira eta beste batzuk ez, aitatu esan behar dizuet, batzuk arrakatu egin ditugula argitaratu baino lehenago, Esate baterako gauzak, olako gauzak, ez, begia gizeseme guztientzat dira garrantzitsua. Hori izan, galdera baten hasiera. Ez, bueno, gau, gizeseme eta emakumentzako ere, nahiko da garrantzitsu, nik estimatzen ditut nereak, nintzat, Eta hau, adibidea, bueno, hau, komentatuko dizuet, eta ja, geho, atematek, galderaren bat edo egin nahi gali madu. Pentsa, hau, oso adibide ona da, eta nik uste eta eskolan lantzeko mugukoa. Kontatzen nahi zen, Korsikaren historia, eta, bueno, alako batean esaten zuen, ilustrazioaren prinzipetan oinarritutako lehen errepublika demokratikoa izan zen. Oino, esan genuen, behi da, Korsika, ez genekin, ez dakit, ba. Segitu irakurtzen eta konstituzioak boteren bereizketa izan zuen oinarri, eta herritarren hori boto eskubidea mantzion, baita emakumei ere. Eta, joño, gero, berriro fijatuta mila zazpiren da, berrogeita amabost, ze goiz ez, Korsikan ez da? Ez genekin, ba, hola, gure artean komentatzen hasi, eta, baina, ez dutzen, zelan da berrian izan, emakumeari lehen aldiz botoa eman zitzaioneko tokila eta hola, eta, bueno, badazpada, kasetariaren gana jun, hau, hola, ondo dago, oza, seguru zaude, egin dakazio dokumentazioa eta, eta,
Eta badakizut zintzen asuntua. Etzan baita emakume ere. Zan baita emakume alargune ere. Kao. Itz bat faltatzen. Eta guztia aldatzen zan. Zer egin genuen azkenean? Ba, jarri genuen. Lehen Errepublika demokratikoa, demokratiko hori kursibaz jarri genuen. Matizatzeko, esateko, haber, 1700 da 45. Urtean izan ziteken demokratikoena. Ez guk ulertzen demokratiko esan da ulertzen duguna. Eta gero jarri genuen. Eta gizon orori boto eskubidea eman zion, baita emakume alargunei ere. Esan nahi dizut. Esan nahi dizuet. Olako gauzez betea dago prensa. Olako azterketa genik uste badakit zea mailak eta maila daudela eta ez dela gauza bera 12 urteko neskamutikoekin lan egin edo 16 urtekoekin koska handi txamarra dago. Baina irutzen zait prensaren erabileran eskolan bi alde horietatik guztiz premiazkoa, bat idatzizko komunikazioa lantzeko eta bestia haiei tresnak eta mekanismoak emateko bere burua defenda dezaten komunikabideetatik nahiko tresna interesgarriak, baina aldi berean guztiz peligrosoak direlako. Eta ikusten nahi nahi zia, ordua pasatu dela, beraz, zuena da hitza asko zere gauza gehiago nituen komentatzeko eta adibide pila bat, baina goa. Animatu! Zat animatuko? Baina, ez... Osondo. Ez. Osondo haitzen dizut. Lehen haipatu dut, tradizioa nominari. Bai. Bueno, oso hau dintzen dira nire dut. Eta, barruz nartzen. Baina, lehen haipatu dut, tradizioa, haipatu dut, nominari. Bai. Ez bakarrik, nik izango nuke kasetaritzari izango dela gutxien erreparatu dugu arloa edo. Tradizio esaten detenean gehiago da euskararen tradizioa. Hau da, benetan existitu den euskarari erreparatu nahi izan diogu. Nire ustez, nire iritzi personala da, euskal klasiko esan da ulertzen dugun zera idazle multzo horri, behar baino desente gutxiago erreparatu diogu. Baina azkeneko, hogei garren mendeko idazlei, bai, desente. Eta gero ez dut aipatu gabe utzi nahi, ahozko tradizioa. Niretzako funtsezkoa da. Funtsezkoa. Nire gustorako idatziaren eta ahozkoaren artean gaur egun eten handiegia dago. Eta horrek arazo komunikatiboak sortzen ditu. Esate baterako hitzen ordenamenduan eta ez dakizute ze nolako borroka daukadan. Nik lanean lortzeko kasetariek idaz dezaten Ibarretxek esan du Inigo Urkulluk adierazi du hauta bestea. Eta ez jartzeko hauta bestea papapapap dela adierazi du Inigo Urkulluk. Zergatik, lehen esaten nizuen bezala, aurrekuzkoak dituztelako, oso errotuak, hori, esate baterako, aditza atzean jarri beharreko kontu hori, ez? Orduan, klaro, aditza atzean jarri behar dute eta sujetua ere atzera joaten zaie, eta esan da esan, nabil, ez dakitzen bat urtetan, ea, euskeraz, tradizioa, hau da, dukartzen duzu berdintzait, axular edo agirre azpiazukoa edo, eta esatezkoa ditzak, eta ez oie bakarrik, hasieran daude.
Eta aitzen diozu zure amonari, amamari, amainari, berdin dit euskalkitakoa, eta arek esango dizu. Eta Josepak esan dit, edo Ran dit, edo nahi desuna. Esan dozta, berdin zait, baina euskalki guztietan, euskera guztietan, hala esaten da. Eta gero, azten gai dazten, eta guztiz bestela jokatzen dago. Eta baldin balego, ventaja komunikatiboren bat, ulertuko nuke, baina ez dago bat bera ere. Dago, aurre juzgu bat, edo aurre bizi bat, bueno, badakigu, gora berak izan dira, ba, zebera altube eta lako gauzak, ez? Orduan, bueno, tradizio esaten detenean, hori esan nahi dut. Ze didatzi da euskeraz? Hori, baina, bueno, ez dakit, solventzia pixkatekin, Eta gero, ahozkotasuna ere, esate baterako, niretzako, sekulako altxorra dira, ahozkoa bildumako liburuak. Esango diazute, joe, baina, gaur egungo kasetaritzaren estiloarekin, zer ikusi handirik ez dugu, ba, olakoen zera, estiloak, edo. Bueno, pues izan beharko luke, geixeago, nire gustorako. Bai hortatik, eta bai klasiko, beste klasikoetatik, ba, jantziagoak, edo Axular, edo Agriestakoa, edo nahi dezutena. Esate baterako, nire ustez, berrian egiten ez dugun gauza bat, salbu itzulpenetan, da, zera, zein eta zeinetan, eta non, eta olakoak oso gutxi ikusten dira, eta nire oker bada. Geure buruari, gure burua mugatzen ari gara, eta kentzen dizkilugu baliabide batzuk euskerak badituena. Iruditzen zaigulako ez dala behar bezain grafia, edo ez dakizak. Nik ere da behar. Horrein, dinon kologiari buruz ari garen eta digo guaduz, ari batean, handik aztean internet eta eta beti rankinean deontologia dugu jarri da rankinean egun kamiar eta erantzun dira bat hitz idano fiskaliak eta elitatzen dugu eta berriz korreo jarri da horretan irabazioa da ezen dugu beti arako hitz aukeratu eta marituz sonarrak Eskerrik asko, estimatzen dizut, benetan, eta, bueno, bidea eman diazu komentatzeko, eta aprobetxatuko dut. Guain dela... Uste dut izan zala, guain dela, lau urte, izan diteke, iru urte izango dira igual, ze datorren urtean dira hauteskundeak, bueno, aurreko, zera, udal eta batzar nagusietarako, zera, hauteskunden kampainan, EHUn egin zuten, zure ikasleekin egiten zenun horren pareko zerbait, baina, bueno, soziologia fakultatean estudiatu izan zala, eta, bueno, ikerketa bat aztertu, kampaina nola traktatzen zuten, hemen go, zera, periodikotan, korreo, pam, eta beste berriare. Eta orduko hartan ere, ba, emaitza hori zan, egia da, euskal prentzan, ez dut esaten bakarri berrian edo egunkarian, ibiltzen zait argian, eta bar, alde horretatik, deontologia aldetik, beti, hobeto zaindu izan dela, ba, kasetaritzan beti esaten dena, ba, ez naztu iritzia eta informazioa. Adjetiboak eta kontuz.
mai hau, edo, oial hau esateko txurila, txurila dela esateko ez dago arazorik. Baina bestelakoekin kontuz. Hitz jokoak ere izan daitezela iradokitzaileak bai eta literarioak bai, baina literaturari buruz ari garela. Gero politikari buruz ari garela beti gure estiloa zurrunagoa izan da eta beti titulo informatibo hutsak gehiago egin izan ditugu, besteak hor libertade handiagoa egiten hartzen dute eta hori gertatzen da. Libertade handiagoa hartzen desunean. Ez zaie eskapatzen, propio egiten dute. Noski, baina egia da gu zaintzen garela, zaintzen dugula alderdi hori. Dena dela, gainera zuk pentsasazu, jende guztiak ikutu bere iritzia eta batzuentzat izango da oso ezker abertzalearen aldekoa, berria, beste batzuentzat izango da oso epela, beste batzuentzat, baina guretzako, gu zaiatu izan gara beti eta guain ere bai, euskaldun guztion, guztientzako moduko periodiko bat eta egunkari bat egiten. Besterik ez dagoen bitartean behartuta gaude. Egunkaria sortu zanean, zerbitzu helburua argiz egon. Euskaldunok ez genuen eguneroko periodikorik, ez genuen eguneroko prentzarik, eta horretarako sortu zan egunkaria. Eta ez egunkariak eta ez berriak zekulatzen izan. Beste komunikabide duten askatasuna, esate baterako, zoaz erderazko kioskora, eta hor daukazu, bueno, ez dakit, zure ikuspuntu edo zure ikuspegi politikoaren arabera, erosiko duzu La Razón, edo El País, edo ez dakit zein. Egia esateko, gaur egun, periodiko asko, baina aukera ideologiko gero eta gutxiago dago, baina esaten ari dira PP eta PSOE koalizioa handia eta ez dakit zer, bueno, komunikabidetan ere koalizio handi badago, ez dakit zenbat periodiko, baina zenbat ikuspuntu politiko, oso gutxi. Baina, bueno, hori aparte utzita, kao, euskaldun batek egunkaria erosi nahi bali madu, berria besterik ezin du erosi. Orduan, behartuta gaude, alik eta, ez dakit, aseptikoenak izatera. Zaiatzen da. Naiz eta, bueno, gero komunikabide bakoitza daukan guztiz, zera, eskubide erabatekoa bere hildo editoriala aukeratzeko, besterik ez genuen behar. Hori da, prentsa askatasuna. Animatu, zuei, zera, amorrazio handia emango dizue ikasleek parte hartzen ez dutenean. Besterik ez paragoia ordua da, eta amaiketan saiatu mesedez berriro itzultzen dela. Eskerrik asko, eh?